Euskaldunon laurden batek soilik kontsumitzen dute euskarazko prentsa, liburuak edo diskoak. Eta hori guztia egiten dutenak, hau da, euskarazko kultur kontsumoaren muina, 40.000 lagun baino ez dira. Zenbat gara, galdetu izan dugu maiz euskaldunok, baina beste galdera batzuk ere egin beharko genizkioke geure buruari. Zer irakurtzen dugu, zer entzuten, eta nola? Ziadeko etxeak elkarrentzat egindako ikerketa batek agerian utzi du euskaldunok gehien bat erderaz kontsumitzen ditugula edabideak eta kultura. Durangoko azokaren atarian, Juanjo Ayurdo Ronsoro Ziadekoko arduradunak ikerketaren ondorioak xehatu ditu. Zergatik gara euskal hiztunok erderazko kultur kontsumitzaile? Ba, 40.000 laguneko nukleo horretan, 1985aren lehen hizkuntza eta etxeko hizkuntza euskara da. Eta horietatik gehienak gehien bat euskaraz bizi dira. Nukleo horretatik periferiara ateratzen hasten geanean, euskararen erabilerak behera egiten du eta baita euskarazko kultur produktuen kontsumoak ere. Sozializazio prozesuan orain arte eragileak izan baldin badira familia, eskola, lagunartea, gero edabideak, momentu honetan aktore eta eragile berriak dauzkagu, eragina handia dutenak, aro digitalean bizigea, internet, sare sozialak, eguneko 24 orduetan pantailetara konektatuak daude, hor daude smart guztiak, horrek zer esan nahi du. Erdal kulturak etxe barruraino sartu zaizkigula, eta euskal kulturaren transmisiorako babes guneak arriskuan jartzeraino, ez. Beraz, guzti horrekin esan nahi dudana da, euskal kulturaren transmisioan eragina duten eragile berriak dauzkagula, oso kontuan hartu beharrekoak, hori batetik, eta bestaldetik bai hizkuntzaren jabekuntzarako, bai hizkuntzaren erabilerarako euskarazko edabideen eta euskal kulturako industrien garrantzia oso importantea dela. Euskararen erabilera eskolara mugatua egon ez dadin eta euskaraz sozializatzeko aukerak izan ditzaten euskaldun berriek, eta bestaldetik euskarazko kultur produktuetara iristeko ere nolabait aldagai soziolinguistikoak eta euskararen jabekuntza eta gaitasuna beharrezkoa dira. Nolabait elkar osagarri diren elementua dirala ez bairik gabe. Eta guztio horren aurrean jakin behar duguna da, eta hala da, ba, euskal kulturako sortzaileen nolabait sormen artistikoa inoizko ugariena eta aberatsena dela. Ez gara asko, hori badakigu, baina garenok egin behar duguna da euskarazko kultur horrekin gozatu, deskubritu eta transmititu inguruko zirkuluetara inungo konplexurik gabe. Euskal sortzaileen aberastasun horren erakusgarri izango da beste behin Durangoko azoka. Da asko dira, leloa izango du aurten azokak, eta hain zuzen anistasuna nabarmendu nahi dute antolatzaileek. 429 nobedade izango dira abenduaren 5-9 landako gunean. 304 liburu, 93 disko, 18 aldizkari, argitalpen elektroniko bat eta bestelako 23 lan berri izango dira. Orotara, 247 erakusmahai bilduko ditu landako guneak, eta 200 kultur ekitaldi inguru izango dira.